Irulegiko eskuaren misterioak lehen unetik txunditu zituen munduko arkeologo eta hizkuntzalariak. Argitu nahi baitzuten, 4 lerro eta 40 zeinuz osaturiko esaldia euskaraz idatzitako zaharrena ote zen. Mundua brontzezko piezatxoarekin txundituta zebilen bitartean, nik beste obsesio bat neukan. Ama non zegoen jakitea. Jone, non zaude? Iratxeren adabaki ez egin. Seguru nago berehala ezabatuko duzula nire bisita zure memoriatik. Zuek desagerrarazi zenuten ama, ezta? Zure ama aurkitu nahi baduzu, nitaz fidatu beharko zara.